Orain, gainazalen garbiketari ekingo diogu. Beraz, desinfektantea hartu, lixiba edo desinfektantea arrunt bat, spray batzuk bota, eskularruekin beti, ze sustantzia nahiko korrosiboak dira, eta azalerako txarrak, ondo garbitu, desinfektantea ba hori aktuatzen utzi eta erabili duguna bera bota. Jarraian eskularruak kendu. Hau dana kutsatuta dago, beraz hartuko du eskuaurratik kendu. Beste eskua ja garbi dugunez, hemendik barrutik hartu, tiratu. Hau, garbi dago. Bota. Eta eskuen higienea berriro egin. Está listo.